Maskararen inguruan hala ere, suposatzen dut asko galdetzen dizuetela, ze da bada zuen identitatearen parte ere bai, baina guk beste galdera originalago batzuk ditugu eta adibidez, nire galdera da, baten bat joan da zuen partez kontzertu batera? Bai. Lehenengo kontzertu, ba, ez zuen kontzertua jo, baina lehenengo kontzertuan egin genuen broma hori. Baina egia da gutxi Baina egin dugula. Olaia, adibidez. Ah, bueno, egia. Egia, behin Olaia etorri zen. Ni nengoen ospitalen eta orduan esan genuen goazen norbait izaten. Olaia Intziarte. Bale, osea, Olaia izan da sekula zuetako baten bat. Bai. Bale. Bueno, ni. Ah, zu, bale, zu, barkatu, bai. Eta badaukazue hola maskara daramaten talde referenterik edo gustokorik? Ez, daude tipo batzuk, diala australiarrak, deitzen direla Glass Beams, eta mundu guztiak bidaltzen digu rollo, begira, ikusi duzu, bai, ikusi dugu mila aldiz. Eta, Ah, de lupan hecho, agertzen da hori, denbora guztian. Bale. Lupan denbora guztien Glass Beams. Egin diela superezagunak, gu baino askoz gehiago. Eta ja egun baten raiatu nintzen, ze egia da maskara antzekoak diela. Sartu nintzen eta guk, osea, lehenengo kanta guk atea genuen, gero etorri ziren beraiek. Orduan mundu guztia hasten, los Glass Beams ez dakit zer, no sé qué, eta bidali digute mila aldiz, osea, ez bidali gehiago, bideo hori, osea, ikusi dugu. Osea, eta egun baten nahi dugu kointziditu beraiekin jaialdiren baten edo, eta pues, atera argazki hori, en plan, Baina no sé, gainera egiten Bale. dute desert rock, horrelako zerbait. Bai, osea, ez dauka zer Ez dauka ikusirik zer musikak. ikusirik. Nik diot, maskara horrek barrutik izan behar du, babausain bat, ez? Osea, beti pentsatu izan dut, badu, Nahi garbitu duzu egiten duzue. konprobatu, gero. Bakizu, Konprobatu ez, gosaltzen igual ez duzunean, eta ordu batzu pasatzen direnean daukazun usain hori, ba, pixkat hori, Uf, gutxi gora behera. gogorra, eh? Gogorra. Usaindu dezaket kanpotik. Bai. A ber. A ber. Buxu emango diogu elkarri. Ah, usain ona dauka. Bai, bai. Karo, txoin, diot. Grazia egiten dit, porque nik ez dizut aurpegia ikusten, baina zuk ikusi duzu nirea, tipo, oso gertu, ez? Bai. Bale, ja, tema honekin bukatzen joateko, sekula eskatu dizuete sexu harreman batean maskara jartzeko adibidez? Tipo erotiko, festivo... Nik igual bai eskatuko nizueke, eh? Ojo, eh? Serio ez digute sekula. Neri gutxienez serio ez didate sekula eskatu. Zuk asko pentsatu En plan, duzu, begitara begira, Julen. rollo, hola, ez serio hori naiz ez. Baina brometan hola esan bai. Bale. Zuri, Sara? Neri harrapatu du nau super urruti. Galderak. Eskatuta ere jantziko zenukete? Joder, esan baietz, tío. Bai. Bai, claro, baietz. Bai. Bueno, amaitzen joateko, dezepzionatu izan dira sekula maskara kendu eta zuen aurpegiak ikusi dituztenean? Neri Zuen pasa arabera? zait, igual hauek biak, Paskal eta Julen dira oso altuak eta oso ikusgarriak bezala. Eta boloetan ni nago tarima baten gainean, ez? Baina gero naiz oso txikia eta hola, eta jartzen ditut nere betaurrekoak hipermetrope, real, eta jertseak hola. Eta badago jendea, beraiek biekin liluratuta jarraitzen dutenak, posbolo, eta nahi begiratzen naute en plan, ah, zu zinen. Eta esan didate noizbait. Bai, ah, eh? zu zinen, bai. Guri esaten digute asko, rollo, ze altuak zeaten da ni pentsatzen maskara bada, osea, ez gaude belauniko, esan nahi dut. Osea, hori ikusten zen aurretik. Claro, Baina ez digute sekula esan. Hala ere hori aurpegin nabaritzen da, baina nik uste nekatuegiak egoten garela momentu horretan beti, baina, a ber, nik uste maskararekin hobeto gaudela, zerbaitegatik daukagu Ez, ez. Guapoak zarete ere bai, maskararen atzean. Bueno, lehen aipatu dugu, zuen, Tesla bat sutaneko kanta hortan, egia Donostiko auzo bat dela, egia, zor diguzu ere bai, prest zeundekete gaur hemen jendeari egia kontatzeko eta nortzuk zareten esateko, Euskal Herriari behingoz? Maskara kendu? Bai, claro. Merinak edo grisek. Merinak eta Ja, biekin grisek. behar dugu, bai, ez, supongo. Bai, a ber, bueno, a ber, ez zaudete behartuta, baina... A ber, bueno. Venga, Ez que hau gero venga. grabatuta gelditzen da, Mesedez, hau limbo da. Limbo da. Ja, telebistan gaudela, egingo dugu. Claro, hori da. Primeranen badazta. Primeranen gaude. Gero bestela, arazorik balego pixelatuko dugu edo egingo dugu Vale, zerbait. vale. Bale? Vale. Venga, zuek prest zaudete, egia ezagutzeko ere bai? Venga. Bueno, zuekin guztiekin, hementxe Euskal Herriak jakin behar zuena. Merina grisekoak. Txalo bero bat! Baina zuek ez zarete barre xerkakoak. Eta Merina Grisekoak ere bai. Txalo bero bat, eskerrik asko, Merina Gris. Sara eta.